Ariketa honetan berriz eskatzen digute V hau tensio irteera honen denbora eboluzioa marraztea. Esaten digute operazionalaren irteerako hasitasun tensioak direla 12 eta minus 12 voltio, badakizue mugatuta daudela elikadura tensiora, elikadura baino voltio pare bajoagoak direla, eta sarreran daukagun V+, mutur ez inbertsorean, seinale alterno bat, 8 voltioko amplitudeko eta kilohertzio bateko seinale alterno sinusodial bat. Eta beste muturrean daukagu beste zirkuitutxo simple hau. Zirkuitutxo bada, baina pentsatzen badute pixka bat, hemen, mutur honetan, intensitaterik ez daukagunez, hau isolatuta egon behar da. Tensio zatitzaile bat izan behar dugu eta tensio mantendu egin behar da denbora guztian. Bestalde ere bai, konfirmatzazue, berrelikadura negatiborik ez daukagula, beraz, operazional honek onartzen du tensio diferentzia ezberdinak bi mutur horien artean. Ez daukagu zirkuitu labur virtuala, ez dela operazionalaren ezaugarria. Berrelikadura negatiboaren ondorioa da zirkuitu labur virtuala. Mila aldiz esango dizuet eta norbaitek beti jarriko dut tensio hau eta hau berdinak, nik jarraituko dut bidea egiten. Orduan, beti bezala ariketa hauetan egin behar dudana da, grafikoki irudikatu sarreako tensio hau, seno hau, hemen daukadana, kalkulatu beharra izan behar dudala, eta gero hor bertan pentsatu zein izango zen V hau. Badakizue, konparadore bezala funtzionatzen duela. Beraz, hasi gaitezen orduan. Erditik endugu naiz, eta orduan, marraztu behar du lehen da bizi. Tensio hau V-in edo V+, ardatz haundi batzutan, gauzak argi ikusteko, itxun, ia berriz zaitu dut. Ia, hauxe, denbora evoluzioa marrazteko, hemen denbora izan behar dut, eta hemen tensio ardatza, tensio guztiak irudikatu behar ditut eta. V-in marraztu behar dut, ia, V-in zeno bat, motzago egin behar dut, txukunago, periodo bat, beste bat, periodo pare bat jarriko ditut. Gutxi gora bera, hemen jarrituko zuen. Bale, hauxe izango zen V-in, ez ba? V-in dela V plus muturra. Bale, orain marraztu behar dut, hemen daukadan tensioa. Bale, begira, hemen intensitate hau 0 izan behar denez, honen ezaugarria dela bere sarrerako resistentzia handi hori, hemen izan behar ditugu, hemen daukagun intensitate hau, I bat pasatu behar da hemendik. Eta hemen egiten baduzue Kirchhoff, I bat berdin I bat, eta bakoitzari atera behar zaizue tensio zatitzaile bat. Bale, tensio zatitzaile bat. Intensitaterik ez badago, hau da zintzirkatuta egotea bezala. Eta nik, bakizu ez zuzenean kalkulatu behar dut, V minus tensioa. V minus izan behar da, tensio zatitzaile horren irteera. Dala, sarreako tensioa, 10 voltio, bider, azpiko erresistentzia, zazpika, zati bi erresistentzien batura. Zazpi, gehi, bost, 12, kilo ohmio. Kilo ohmio. Eta hau da, zazpi zati 12, egin ezagun. Kalkuladorea. Zazpi zati 12, berdin hori. Bider 10, berdin 5,83 voltio. 83 voltio ditugu hemen. V minus muturrean. Hau da la VRF, ados. VRF. Eta orduan hau arraztu behar dut, jarriko dut gorria, bueno, ez, zuzen bat egin behar dut. Suposatu dezagun, hemen aztu zait marraztea, segundo bat, amplitudearen balioa, hemen hau izango zen 8, hau izango zen minus 8, 8 voltioko amplitudea daukagulako, eta nahi du marraztea 5,83. Hemen. 5,83, eta hemen izango genuke gorria marraztuta hemen V ref edota V minus, ez ba? Bai. Bale, ordu nonein baditugu ja bi sarrerako tensioak eta operazionala egon behar da bi hauek konparatzen. Orduan,
Ia ordina jarri dut berriz. Adibidez, tarte honetan, hemendik honutza, tarte honetan, hemen betetzen da V plus dela V minus baino altuagoa. Hemen ere bai. Hemen betetzen da V plus dela V minus baino altuagoa. V minus, V plus, altuagoa da. Besteneko guztietan, hemendik honutzaino tarte guzti honetan, V minus, V plus, V minus baino altuagoa. Baino txikiagoa, V minus altuagoa da. Hemen eta beste honetan ere bai. V minus altuagoa. Orduan, operazionala egiten ari dena da, hemen. Hau, betetzen denean, irterako azetasun tensio masimo positiboa ematen ari da. Dela amabi, ariketan esaten digutela, dela amabi, suposatu ezagoen hemen dago amabi. Eta orduan, amabi eman behar du tarte honetan. Amabi voltio, hortxe. Eta beste honetan ere bai. Tarte honetan, betetzen dela baldintza hori, amabi. Besteneko guztietan, eta, bueno, ez du jarriko. Hemen eta hemen, izango genituzke, hau betetzen denez, ematen ari da minus amabi. Baldin bat dago hemen, minus amabi, eta izango zen hemen. Tarte guztiontan betetzen dela hori, baldintzari. Eta berriz, hemendik aurrera ere bai. Balez, horrela xeko seinale karratu bat izango zen. Eta bera, tarte honetan ere bai. Tarte honetan, ja, oso amarrazteko, tarte honetan ere bai izango zen. Seinale karratu bat jarrituko zuen ere bai. Seinale karratu bat dagoela periodo erdia baino denbora gehiago azpian, minus amabin, eta amabin dago periodo erdia baino denbora gutxiago. Ados, hau izango zen eskatzen ari diguten irterako tensioaren denbora evoluzioa zirkuito honetan. Aurrera.